Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jalda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsalde on guztioi, hementxe gara berriz ere soropilean, gaurkoan apirilak 8, asteazkena, aste santua joan da, eguraldi ona badator, eta hori dirudi, egunak ere luzatu dira, ez dakit dagoeneko Josemari uda usain hartzen diozun udako eta urteko, eta esan da, epoka eta garai honi, baina, bueno, lehenik eta behin, lehen galdera garrantzitsuena, zer moduz joan da aste santua, Josemari? Kaixo, Josu, bueno, espaldiko, egia, azken aldian saio gutxi egin ditugu, oporrak eta guntzaiak izan dira. Baina, bueno, ondo, hemen gelitu naiz, etxean, nire auzoa zainduz, eta ondo, primeran, besterik gabe. Zutani ez nuke esango bereziki sinesdunak garenik, baina, bueno, ez jaiegun batzuk aurrean jartzen izkigutenean, aprobetxan saiatzen gara ere, bai. Nik esan honik gauza askotan sinesten dudala, baina bereziki feduna naizela. Bueno, futbolean ere askotan egia da fedea behar dela, eta sinistu behar dela helburu horretan. Ez delako erresa izaten garaipenak lortzea eta garaikurrak lortzea, baina, bueno, esan bezala, beti sinistu behar da, eta ez gara bereziki fedunak, baina aste santuan ere ondo pasa dugu. Bai, barkatuko jazu Josu badakit ez zerala bereziki txirrindulari itzazalea, baina Euskal Herriko itzuliko hirugarren etapa orain bukatzea da, 300 metro falta dira, besterik ez. Ara? Eta hor, Igorrarri eta Ugarte Arakilen jaiotako mutila irabazteko zorian dago, Axel Laurens frantsesarekin biak batera iritsiko dira, eta bueno, ben zuzenean nahi badazu etapa bukaera biziko dugu, bere dela esprinan abiatu dira biak, Bai, bai, bai. Zige txirrindulari naparra frantsesaren aurka, atzekoak 14 bat segundura datoz, ez dira iritsiko, ea esprina irabazi dezaken, txirrindulari euskaldunak, hortxe dabiltza biak nor baino nor, eskuinaldetik orantxe erasoa frantsesak, badirudi irabaziko duela, pena, ies egin dio, garaipena, Nafarrari, baina bueno, bigarren postu nabarmen bat, gaur basaurin bukatzen zen, etapan Euskal Herriko itzuli honetan. Merkatu, honen, horrekin ja bukatu dut. Beraz, Frantziarra garaie. Bai, Igorrarri eta bigarren postuan, etapa egia esan polita egin du, gaur basaurin hasi eta basaurin bukatzen zela, eta bueno, bakigu, ben txirrindularitza Euskal Herrian oso jarraitua, eta egia esan Euskal Herriko itzuliak beti sortzen duen giro hori, oso gustoko dut nik pertsonalki. Frantziarra garaie, ez da Frantziar batek Nafar bat erasotzen duen lehen aldia, ziur aski ez da azkenekoa ere izango, baina, bueno, txirrindularitza puntuak alde batera utzita, gaurkoan Nafarrak ez du irabazi, baina bakiguna da, esaterako Josemari, Italiar batek ere, ez duela irabaziko 2026 urteko munduko futbolkopa, ez da? Esan gozo garai ilunak italiar futbolarentzat, beste behin munduko txapelketatik kanpo aritu dira, azkenekoa 2014an jokatu zuten Brasilen, 18an kanpoan gelitu ziren, 22ko mundian ere kanpoan, eta 26an ere kanpoan. Gero egia da, 2021an Eurokopa ez ustean irabazi zutela, Bai. baina bai, egia esan Italia bezalako selekzio handi batentzat, munduko txapelketetako klasiko bat, historiako selekzio handienetako bat dela esan daiteke, kanpoan gelitzea 3. munduko txapelketan jarraian, egia esan oso kezkagarria da. Nahi baduzu pixka bat, Josemari, errepasatu ditzakegu munduko koparako
sailkapen fase honetan genituen azken kanporaketetan izandako emaitzak. Lehen Bai, saioetan, edo eta duela hilabete batzuk aipatu genuen, ba, dagoeneko bagenituela lehen aldiz sailkatutako hainbat selekzio eta herrialde, besteak beste Kurazao, Lurmutur berdea eta Kabo berde bezala ezagunagoa den herrialdea Jordania eta Uzbekistan izango ditugu lehen aldiz munduko kopa batean, baina, bueno, kanporak eta bereziki interesgarriak genituen, ez soilik Europan, baizik eta mundu mailan, Jamaika, Bolivia, beste selekzio batzuk ere hor genituen, ez dakit non ikasi nahi duzun, Europako kanporaketak aipatuz, edota agian, bai, bai, ba, goazen bai, lehenik eta ba, behin nahi baduzu, Europako bai, Europa hasiko herrialdeekin. gara. Hori da, bueno, final aurrekoak eta finala jokatzen ziren, lau multzoetan bezala banatuta, eta gero, ba, jokatzen ziren lau finaloidetik bakarra sartu da mundialera, eta bueno, lehenengoan izan genituen Gales eta Bosnia, eta Italia eta Irlanda. Mhm. Bosniak Galesen garaipen zaila lortu zuen bat eta bi, Italiak etxean Ipar Irlandari bi eta huts irabazi zion, eta gero finalean, ba, Sarajevoko ba, Infernuan, giro infernuan, ala da, egia esan, irudiak eta ikusita egia esan oso, bueno, zelai, ez dakit desberdina, eta bai. aurkari gantzako zai izan behar den zelai batean, ba, Bosniak irabazi egin zuen. Italia irabazten hasi zen, bazirudien aspaldiko partez munduko txapelketan sartuko zela, baina gola sartu eta gero lehenengo zatiaren ondarrean txartel gorria zuzenean ikusi zuen bastonik. Partida amar minutu bukatzeko falta zirenean berdindu egin zuen Bosniak, eta gero penaltietan, ba, Bosniak ez zuen huts egin, Italiak hiru penaltitik bi huts egin zituen, eta beste behin etxera joan zen. Karagarria da, Italiari gertatzen ari zaiona azken urteetan, gaina zuk esan duzuna, tartean Eurokopa bat irabazteko gai ere izan zen. Bai, Egia da, bueno, ez zela nire ustez talderik indartsuena eta honena, baina, bueno, kanporaketak irabazten joan zen, finalera iritsi zen, eta Ingalaterraren aurka, Ingalaterran, han bertan Wembleyen irabazteko gai izan zen, baina munduko koparako sailkapen fase hauetan, badirudi zerbait falta zaiola taldeari, eta animikoki badakiela azken bi munduko kopetan ez dela izan, eta aurten ere, bueno, jokalariak hasieran pixka bat urduri ikusi nituen, eta azken final honetan, Bosniaren aurka jokatutako finalean, ba, bastonik jaso zuen txartel gorri hori ez, 41. minutuan, esango nuke erabakigarria izan zela, eta jokalari bat gutxiagorekin, Sarajevoko infernu horretan bizirik ateratzea, baitzen erresa, eta ondoren penaltietan, ba, hor bai, urduritasunak nagusitu ziren, Bosniarrek ez zuten hutsik egin, naiz eta Donnarumma izan ATP-an, eta italiarrek bai. aldiz, ba, huts. Eta, esan bezala, hirugarren munduko kopa izango dute jarraian, sailkapena lortu gabe, Euskal Selekzioak ere ez du sailkapena lortu, kasu honetan, baina esango nuke Italiaren kasua kezkagarriagoa dela, kaso. Bai, egia esan, bai. Italia negro ere, bueno, pixka eta adituak eta entzuten eta esaten dute, ba, bueno, Italiaren oraintxe, ba, arrobian egiten ari den lana eta ez dela egokia. Gero ere, bueno, ikusi nahi aipagarri iruditzen gauza bat, azken aldian ja Katarren jokatzen ari da, eta ez da selekzioaren joaten, baina Marco Berratti duela gutxi arte izan da Italiako jokari onena, ez beri gabe, eta inoiz ez du jokatu Italiako ligan. Eta bueno, horrela, egia da ba, asko Italiako ligan asko atzerritara dira, txeko jeretzeizkie aukerak ematen, arrobian egiten lana ez dagoena, eta bueno, Italia izan denarekin, ba, okerrez banago, lau munduko txapelketa irabazi dituela, Brasil eta gero gehien dituena, ba, egia esan, gara ilunak eta asko emango berkeo diote buelta, berriro munduko txapelketa batean egoteko. Ikusi dut Gattuso, Buffon eta Chiellini bezalako jendea zegoen, bueno, bai Gattuso entrenatzaile bezala eta Chiellini eta Buffon ba hor zeuden sartuta, ba ez dakit zehazki zein bezen beraien lana, baina bueno, dimisio aurkeztu dute eta sekulako garbiketa behar du Italiak. Bai, Bueno, lehentxeago ikusi dut sare sozialetan seriean edo eta Italiako lehen mailan jokatzen dabiltzan jokalari italiarren artean, 21 urte hmm, baino gutxiago dituzten jokalarien artean, aukera oso urriak izaten ari dira oro har, eta guztira hmm, ba, minutuen ehuneko bosta baino gutxiago jokatzen dutela, oso aukera gutxi dituzte, eta ba, Europako bai, beste hainbat liga nagusitan bertako jokalariek eta arrobiko jokalariek aukera gehiago izaten dituzte.
eta besteak beste agian ez da kasurik onena azaltzeko, baina Cesc Fabregasek zuzentzen duen Komon, jokalari italiarrek ez daukate inolako aukerarik, Hori da. denboraldi guztian zehar oso minutu gutxi jokatu dituzte, eta esan bezala, Komo agian ez da adibiderik onena, mundu guztiko jokalariak fitxatzen dituztelako, baina oroar, ezke kezkagarria da Italian jokalari gazteek dituzten minutu urri horiek, ez? Eta horiek nola ez, badute nola, hor nola baiteko eragina Italiako selekzioan ere. Bosniarrei dagokienez, pozik egongo dira, besteak beste Euskal Herritik pasatako hainbat eta hainbat jokalari. Besteak beste Kodro familian ziurraski festa handia izango zuten aurreko Bai. astean. Eibarretik ere pasatzen bere garaian esaterako hemen dut izena Izet Jairovic, Jairovic, bai, gogoratzen dut. zazpi partida jogatu zituen, ez da Eibarrek izan duen izarrik handiena, baina, bueno, bosniarra bera ere, eta esaterako Alavesetik Ermedin Demirovic pasa zen. Ondoren, bueno, oso ibilbide oparoa izan du, oraindik ere 28 urte ditu, eta Bundesligan jokatzen David Stuttgarten. Egia da Alavesen ez zuela aukera handirik izan, eta sei partida jokatu ostean, Suitza aldera joan zela jokatzera, eta Frantziara, okerrez bano, Xoxora. Bai. Baina, bueno, haiei beraz, bueno, zorionik beroena hemendik eta goza dezatela munduko kopa. Hori da, bai, Bosniaren bigarren mundiala izango da, 2014koa eta gero, Edin Dzeko mitoarekin, 40 urterekin hor dabil, Schalke 0-4-0 Bai. taldean, egia da lenguan ere, kabestrilloarekin edo bukatu zuela partidua, ea mundialera iritsi daitekeen, eta, bueno, hori, Bosniarekin amaitzeko, ni gola sartu zuen jokariarekin gelituko naiz. Borussia Mönchengladbacheko jokaria, Aris Tabakovic. Zen, Alkovic. benetan ikaragarria iruditzen zait. Bai, egia esan. Ni naiz zainbeste Tabakovicen aldekoa, ni gehiago naiz Purovicen aldekoa, baina, bueno, jokalari ona hau ere. Bueno, bai, urrengo kanporaketak, omen zure pixkat zure iritzien nahi dut, ze, bueno, lehenengo finaurrekoa ziren Ukraina, Suedia eta Polonia eta Albania. Mhm. Lehenengo Ukraina eta Suediaren artekoa, ez dakit badakizun, Ciutat de Valencia estadioan jokatu zen. Bai, bai, bai. Ukraina, bueno, bakigu nola dagoen egoeran, eta pixkat kuriosoa, Levanteren zelaian jokatzea partidua, ez dakit sorpresa edo, baina Suediak oso nagusi izan zen Suedia bat eta hiru, Viktor Gyokeresek 3 gol sartu zituen, eta Mhm. finalea selkatu ziren, eta beste partidua Polonia eta Albaniaren artekoan Poloniak irabazi zuen, 2-1, Varsovian jokatu zen partiduan, Lewandowskik bere gola egin zuen, eta finala, Suedia ere oso nagusi izan zen, bueno, oso nagusi, 3-2 sufritzen, baina garaipena hartu zuen, Gyokeresek partida nahiko bukaen sartutako gola, baina ontera, nator, Suedia mundialen ukiko dugu, 2018an egon zen azken aldiz, Suedia mundialetako selekzio klasiko bat da, baditu 3. postu batzuk, 58an Mhm. Suedian jokatu zenen mundiala finalea hartu zuten, baina, bueno, nindoana, Suediak sailkapen fasean munduko txapelketan azken postuan gelitu zen, baina repeska ontara joateko lehenagotik Nation Leaguean egin zuen paper onagatik sailkatu zen repeskara, baina sailkapen fase honetan esan oso paper txarra egin zuten, eta ez dakitza iritzi daukatunzuk Nation League kontuan hartzea sailkaile repeskara joan izateko, zen nire ustez, bueno, sailkapen faseak balio du ez, mundialera joateko, eta hor egeda Suediak ez zuen maila eman, eta ez dakit, Mhm. ez dakit zein den bereziki oso ondo nire iritzia, baina ez dakit ez zait guztiz justua iruditzen akaso. Bai, ni nator zurekin ez, iruditzen zait munduko kopara sailkatzeko lehentasun osoa, munduko koparako sailkapen fase horrek eduki beharko lukela, eta zuk esan duzu moduan Suedia sailkapen horretan azken postuan geratu zen, baina bestetik ulertzen dut nazioen ligari ere nolabaiteko garrantzia eman nahi hori ez, orain arte Bai. nazioen liga, bueno, ez dira lagun artekoak, baina esango nuke txapelketa berari ez zaiola ikaragarrizko garrantzia eman eta talde askorentzat edo eta selekzio askorentzat ez dela bereziki garrantzitsua, baina bueno, benetan taldeek eta selekzioek ere aintzat hartu dezaketen txapelketa hau eta benetan serio jokatu dezaketen, iruditzen zait horrelako gauzak ere
bueno, beharrezkoak direla, ez? Etorkizun batean, gaur egun Suedia izan den moduan, beste selekzio batek ere, munduko kopan izan nahi badu, agian Hmm. sailkapen fase horri garrantzia eman beharrean, nazioen ligari ere garrantzia gehiago emango dio, eta honek ere, nazioen liga txapelketa bezala, hobe izatera eramango du. Hala ere, esan bezala, ni ere hemen bat nator zurekin, ez zait bereziki justua iruditzen Suediak izan duen bidea, baina gaur egun horrelaxe planteaturik dago nazioen liga, eta, bueno, errespetatu beharko dugu, Jose Mari. Bai, azkenean guk ez ditugu hemen arado jartzen. Suedia, bueno, Suediarrengatik pozten naiz, mundialetako selekzio klasiko bat, jokari onak dituen selekzioa Mhm. da. Bueno, Antoni Elanga, Victor Gyökeres, Alexander Isak lesionatuta dago, baina imaginatzen dut mundialerako iritsiko dela. Eta, bueno, baditu jokariak, Graham Bai. Potter ingelesa entrenatzaile duelarik, eta, bueno, besterik gabe Suedia izango dugu udako munduko txapelketan. Amairu aldiz, Eta, sailkatu da munduko kopa batera, esaterako herbereak, baina bat gehiago. Portugal baino lau gehiago, beraz, zuk aipatu duzu moduan, bai. klasiko bat da munduko kopetan Suedia. Bai, esan bezala hori, azkenekoa hemezortzian jokatu zuen, final laurdenetara iritsi zen ere, paper nahiko txukumat egiten, eta gero esan dakoa, berrogeita, mila batzitun da berrogeita hemezortzian, beraiek antolatutako mundialean Brasile kontra finala galdu zuten, eta gero bai, mila batzitun da berrogeita marroko mundialean, eta mila batzitun da berrogeita malaukoan, hirugarren postuan gelitu ziren, beraz, suediarrak ez dira selekzio makala. Ez. Bueno, hurrengo kanporaketak izan ziren Eslovakia eta Kosovoren artekoa eta Turkia eta Errumaniaren artekoa. Bueno, Eslovakia eta Kosovok oso partido borrokatua eduki zuten, baina azkenean Kosovotarrak irabazi zuten 3-4 emaitzarekin Bratislavan jokatutako partidua, Mhm. eta beste aldetik Turkiak etxean bat eta huts irabazi zuen justu Kadiogluren golarekin, baina finalera sailkatzeko eman zion, eta finala nahiko partidu parekatu batean, Kosovoko sorapilean, Bosniago antzeko giroa Bai. egon zela imaginatzen dut, Kerem Turkogluren golarekin 53. dituen Turkia mundialera. Jendeak ere, ez dakit, agian Punpalasterren betxetan duz Turkia ere, bueno, beste selekzio mitikoa dela, baina 2002tik ez duela mundiala jokatu, Korea eta Japonen, eta gaina hirugarren postua lortu zuen mundial hartan. Bai, hemen begiratzen ari nahi zerrenda, eta jakingo zenuke esaten zenbat aldiz egon den munduko kopa batean, uste nuena, baina desente gutxiago. Ez dakit, egia esan 2002tik, egia esan mendiontako mundialak gogoratzen ditut, gutxi gara bera, besteetan pixkat kamutxago nabil, baina bueno, ez dakit, lau esango dizut, zeu esateagatik. Asmatu duzu, Jose Mari. Lau Bai. aldiz salkatu da munduko kopa batera, eta gainera Wikipediaren arabera, 1950 urteko edizio hartan sailkatu zen, baina azken unean FIFAk kanpoan utzi zuen, zehazki ez dakit, bigarren mundu gerraren ondorengo garai hartan ze gertatu zen, baina lau aldiz sailkatu da, baina hiru aldiz bakarrik jokatu du, aurtengo edizioa kontuan izanik. Nik, bueno, esango nuke gehiagotan sailkatu izan dela, baina egia da, bueno, Eurokopan gehiago ikusi izan dugula munduko Bai, kopetan baino. Bai. baina bueno, 2002 eta gero, Turkiarrak berriro izango dira final batean, gaina, bueno, Turkiarran aldetik inoiz eta giroa eta sekulako zaletasuna faltako, beraz, alde horretatik eukiko dugu Mhm. espektakulo pixka bat Bai. munduko kopan. Eta, bueno, urrengo bi azkeneko finala, Errepublika Txeka eta Danimarkak jokatu zuten. Errepublika Txekak lehenengo 3-2 irabazi zion, bueno, barkatu bi egin zuten, Irlandak eta Errepublika Txeka, eta penaltietan irabazi zuen Txekiar Errepublikak. Mhm. Eta Danimarkak, errex irabazi zion Kopenhagen Mazedoniari, 4-0. Nik uste bi favoritoak sailkatu zirela finalean, eta finalean, Txekiar Errepublikak 3-2 irabazi zion, bueno, 3-2 berriro esaten dut, bina egin zuten ere bai, eta penaltietan Mhm. irabazi zuen Txekiar Errepublikak. Danimarka ere 11 metrotatik kamutxu ibili zen, lau jaurtiketatik bakarra sartu zuen Christian Eriksenek, eta Txekiar Errepublika izango da mundialean. Mhm. Eta hau izan zen, Europako errepeska, hau izan zen.
Bai, hemen Txekiar Errepublikaren kasuan, akaso ezusteko txiki bat izan zela esango nuke. Pena finalerdietan Irlanda huts eta bi irabazten hasi ondoren, bueno, zuen alde hori ez aprobetxatzea, eta azkenean Txekiar Errepublikak partidari buelta ematea. Baina gero ondoren ere finalean, Danimarka beti da oso talde lehiakorra, selekzio lehiakorra, eta, bueno, penaltietan irabazi behar izan zuen, baina hamargarren aldia da munduko kopa batera sailkatuko dela Txekiar Errepublika. Beraz, bueno, hau ere nahiko historikoa. Europako taldei dauginez, ezusteko handiena ziur aski Italia izan da, ez? Bueno, Bai. ezustekoa naiz eta azken bi munduko kopetan ere ez den bertan izan, baina gainontzekoan sailkatu diren taldeak, esango nuke talde oso lehiakorrak direla eta munduko kopan ere, bueno, oso lehiakorrak izango diren taldeak izango direla. Bai, hori da. Gero egingo dugu beste errepeska errepasatzean egingo dugu pixkat munduko txapelketen multzoen errepasoa, nun erori den errepeskatik sailkatutako Mhm. selekzio bakoitza, baina bai, nahi baduzu goazen munduaren bestaldera, Mexikoran, hain zuzen ere, tan jokatu zen txapelketa txiki horri errepaso bat egitera. Bai, gainera, bueno, Mexikon jokatu izana hori ere esango nuke albiste ona izan dela, ikusi dugu munduko kopa jokatu aurretik Mexikon estatu batuetan eta Kanadan jokatuko den munduko kopa Mexikarrak bereziki futbolzaleak direla eta Bai, errepeskako partida hauetan ere oraintxe aipatuko ditugun taldeak munduko honenak ez diren arren zelaiak bete direla eta oso giro ona izan dela. Eta esango nuke hau bera izango dela munduko kopan errepikatuko duen zerbait, ez? Mexikoko partietan giro oso ona izango da, eta ondoren estatu batuetan eta Kanadan, nor daki. bai, ikusi beharko da, baina nik pentsatzen dut, bai, jendea ez dela faltako, baina beraz hori izango da. Bueno, han gogoratzen dugu, lehenengo bi final aurreko jokatu zirela, Kaledonia Berria eta Jamaikan artekoa lehenengoa, eta partidarren irabazleak finalean Kongoko Republika Demokratikoa jasoko zuela, Mhm. eta bezaldetik Bolivia eta Surinamek jokatu zuten, eta finalean Irak zeukaten zai. Zergatik, hau aipatu genuen beste saio batean, guzti horietatik Kongoko Errepublika Demokratikoa eta Irak dira FIFAko rankinean hoberen sailkatuta daudenak, beraz, hoiek lekua zeukaten zuzenean finalean, bueno, esan daiteke, bueno, printzipioz favorituak zirela. Bai, Eta bueno, eta sorpresa gutxi, lehenengoan sorpresa agian emaitza izan zen, bai, ze hori izan behar Jamaikak, dizun. Jamaikak gol bakarra sartu zion Kaledonia Berriari, utxeta bat, baina bueno, Kalamarterik 18. minutua sartutako golarekin sailkatu zen finalera Jamaika, baina bueno, egia esan eman zuen uste baino gehiago, eman zuen aurpegia Kaledonia Berriak, baina Mhm. azkenian, jendeak espero zuen bezala, Jamaika sailkatu zen finalera. Eta bueno, eta beste aldetikan, Bolivia eta Surinamen artekoa, Surinam irabazten jarri zen bigarren zati hasi eta berehala, baina gero 72 eta 79. minutuan Boliviak Paniagua eta Miguelito handiaren golarekin finalera sailkatu ziren eta hoxe Xiraldo Bekerren Surinam Bai, besteak beste kalean gehatu zen. Xiraldo Beker oso berandu atea zela zelaira, 84. minutuan sartu zen eta ezin izan zuen berdinketa lortu. Surinamen entzat. ezaguntzarra Xeraldo Becker, bai, Realen eta Osasuan aritutako jokalaria, gaur egun Mainzen dabil, Bundesligan. Bai. Esango nuke bere futbolerako aproposena edo eta egokiena den liga Bundesliga dela, ez? Oso liga vertikala eta horragian espazio gehiago ditu korrika egiteko. Bai. Baina ligan esango nuke ez dela bereziki finaritu eta aipatu dituzun bi finalerdiei dagokionez, esan duzuna, niri ere izusteko bat iruditzen zait, Kaledonia berriak erakutsi duen lehiakortasuna. Ona iristea ikaragarrizko meritua dela iruditzen zait, eta Jamaikaren aurka, esango nuke Karibeko taldea favoritu zela nabarmen, Bai. baina huts eta bat, azken momentura arte lehiatu zen, eta, bueno, ez dakit etorkizun batean, eta noizbait Kaledonia berria munduko kopa batean ikusteko aukera izango dugun, oso zaila iruditzen zait, baina gertu izan dute eta nor daki, baina jokalari daukinez, gehienak, bueno, liga apaletako beko mailetan dabiltza jokatzen, esaterako 10 zenbakia Gope Feneyep, aurrelaria
Kolonban Longmin taldean dabil, Nazional B mailan, hau da, Abiron Baione Bai. dabilen maila horretan dabil, eta beste asko eta asko ba, antzeko egoera batean, maila semi-profesionaletan, baina, bueno, txalotzeko modukoa egin duten ibilbide guztia. Bai, egia esan hori beraien Amerikakoa ikusita eta jokari gehienak edo oso maila apaletan edo edo bestela han bertan Kaledonia Berria jokatzen den Madrid dira, ezagunena edo akaso Angelo Fulgini jokaria, hainbat eta hainbat urte Frantziako lehenengo mailan, urte bat egin zuen Bundesligan eta orain Altagon Arabiako taldean dago, bosgarren sailkatuan, beraz, bueno, jokari hori kenduta, beste egia esan oso talde ez ezagunetan Mm. dabiltza, baina, bueno, egin dute desente egin dute, eta ja, aukera gehiago badituzten munduko txabelketara elkatzeko. Mhm. Eta bueno, finaletara joango gera, lehenengo finala Kongoko Errepublika Demokratikoa eta Jamaikaren artean izan zen, eta hemen, bueno, partida parekatua, Kongoko Errepublika Demokratikoa kaso COC favoritoa goazen, baina partida luzapenera iritsi zen, eta bai, luzapenean, prorrogan, 100. Minutuan, Axel Tuanzebek, Manchester Unitedeko arrobiko jogariak, gaur egun Barlin dagoela, Premier Leagueen, gola egin zuen, eta bat eta huts, eta Kongoko Errepublika Demokratikoa mundialera, izen honekin lehenengo aldiz, garai batean Zaire Mhm. izeneko herriak jokatu zuen mundial bat, oso historia berazia daka, beste egun batean kontatu dezakegu, 1974an jokatu zuten, baina Kongoko Errepublika Demokratikoa denetik lehenengo aldiz mundial batean izango da, Jamaikari bat eta gutxi irabazi eta gero prorrogan, esan bezala. Mhm. Nik hemen Kongoko jokalari bat aipatu nahiko nuke, Hmm? bi euskal taldeetatik pasatako jokalari historiko bat, bizirik ala hilik tarterako ere aproposa zen, baina, bueno, Kongo munduko kopan izango dugunez, ez dakit gogoratzen zaren Osasunatik pasatatko Kongoko jokalari azkar bat, zehazki Oh, Osasunan 2014-2015 denbora aldian izan zen, eta 30 partida bakarrik jokatu zituen, baina Kongon ah, jaiotako jokalaria da, dagoeneko erretiratuta dago, naiz eta 34 urte dituen, eta besteak beste Atletico Madrilen, Numantzian, edota Betisen ibili zen. bai, hau da, historia kurioso dauka, Cedric, ez da? Halaxe da, Bai, Cedric Maguati Gerard. Zuk esan duzun moduan, bai, historia deigarria du, bera delako ligan inoiz egin den txaketa fitxaketarik merkeena. merkeena. Bai, Euro bat eta 20 zentimo ordaindu zituen Betisek bere zerbitzuengatik. Garai hartan bigarren mailan ari zen jokatzen Numantzian, eta, bueno, bai, Numantziak nolabait klausula bat ipini zuen, esan ez, zula saia gontzaite zederrik, hemen lehen mailako talderen bat iristen bada, bueno, ez du inolako arazorik ipiniko eta klausula bat ipiniko dugu, baina nolabait, bueno, zerbait jartzearren, beste munduko zer egin gabe, e, eta, bueno, bi denboraldi hon egin zituen Numantzian, Sorian, eta horren ondorioz Betis interesatu zen, eta zuen klausula hori euro batekoa zenez, euro bat ordaindu zuen bere zerbitzuengatik. Nik enekiena zen, Osasunan egoteaz gain, beste talde nafar batean ere egontzela. nekien, no? Zehazki 2020 urtean, azken saioetan asko aipatu dugun Tudelanon ibili zen, Aiba. baina eben ere, bueno, historiak badu amaiera nahiko tristea. Lehenik eta ben Internacional de Madrid taldean egon zen, bertan 3 partida bakarrik jokatu zituen, bigarren B mailan, bertan ezker lotailua hautsi zuen, eta ondoren, bueno, errekuperatu ondoren Tudelanora joan zen, bertan proba txiki bat egin zuen, eta proba hori pasa ondoren, zer gertatu zen, eta 2008 urteko izurritea iritsi zen. COVID-19 iritsi zen, eta beraz, Tudelanok fitxatu zuen arren, zehazki ez zuen partidarik jokatu Tudelanon, beraz, bueno, teorikoki eta teorikoki bai, Tudelanon egon zen, baina praktikoki ez zuen partidarik jokatu. Eta azkenean 2024 urtean erretiratu zen Atletico de Pinto talde Madrildarrean. Beraz, Hombre, ez da gaur egungo deialdian sartuko, ez da munduko kopan izango, baina agian Kongok izan duen
jokalaririk onetakoa. Honetako ez dakit, baina bai, historia onak utzi dizkigun jokalaria, bai, bai, ez neukan inungo ideiarik ere, Tudela honi bilezela. Eta bai, epatu duzuna gogoratzen dut albistea garai hartan atera zela, ez? Zederik Betisera joan zela esan duzu, ez? Euro eta bai Bai. gatik. Bai, Mhm. Betisera joan zen esan zuen, kafe batek balio duen agatik jonda ze Betisera, bai. Bueno, gaur kafe bat hogei ordaintzeko, leku gutxitan. Baina, bueno, Bai, eta garaia, oso kafe txarra izan beharko bai, da. garaizaiak kafe hartzen dugunentzat, baina bueno, ba hori hortxe kuriosoa, Cedricen historia. Eta bueno, ba gehiagi luzatu beste finalekin. Bueno, egia esan, bueno, lehenengo Kongo eta Jamaikarekin amaitzeko, egia esan, bai, partia parekatu espero zen, baina bueno, egia da Kongok jokalari onak dituela, ba kanbu veteranoa, Mhm. baina gere garaian diru asko moitetakoa, Wan-Bissaka Premier Leaguean ibilitako zentrala, Chancellor Mbemba honek ere ez dakit enteratu zeren bere historiaz, egun hauetan, Lilen Zertxo ikusi dut, baina ez gehiagi. Chancellor Mbemba Lille Frantzian, bueno, karrera hona dauka, Ander Retx, Newcastle, Porto, Marsella eta Lillen jokatu du, orain Lillen dago, eta bueno, Lilek espero zuen entrenatzeko eta jardunaldia jokatzeko, baina zelkapenagatik zituzuen, ba, bueno, festagatik eta, ba, herrialdeak ez zion utzi herrialdetik ateratzen, eta bertan egon zen atera ezinik beste egun batzuk, mundialako selkapena ospatu behar zuela eta nahi baino beranduago iritsi zela azkenean Lilera, eta uste dut ez zuela jokatzerik izan ligako partidua, beraz hortxe ere sekulako sekulako, ba, bueno, burua usteak guztientzat, eta, bueno, bai, eta hori, talde oso ona. Premier Leaguean jokari asko, izar bezala Mhm. adibidez, Joane Bisa, 29 urteko jokaria, Newcastleko uda honetan 57 milioi ordaindu dituela, astakeri ederra. Bai. Bueno, egia da ere Premierra ez dela erreferentzia askotan. Ez. Fitxaketen inguruan eta ze horrela Brentford jokatzen zu jokari on batengatik, baina horrelako dirutza horrentzea ez dakit. Nik askotan esate duzu Josu Delgan borrez, ba, Josh Fields deituko bazeina, ba, 20 milioiren norbaiteko ordainduko zituen zuregatik. Ba, zalantzarik Baina, ez. Josu zelaiko izango banintz ere, dirutza mugituko nuke. Baina, eta bai, hemen orain bai, Josemari esango nuke, pixka bat Kongoko Errepublikarekin amaitzeko, bai. Afrikako kopako azken finalean ikusi genuenarekin ondo egiten dutela Kongoko jokalariek, lehenik eta behin gauzak ospatu egin behar dira, ez dakizulako Afrikako Federazioa tartean dagoenean, ea benetan lortu duzun hori zure izango den ala ez, beraz lehenik eta behin ospakizuna, eta ondoren munduko kopan izango diren ala ez, akaso infantinok zerbait egingo du eta muturra sartuko du, baina lehenik eta behin ospatu eta ondoren etorriko dira ondorioak. Hala da. Eta bueno, errepeskanekin amaitzeko, beste finala, Irak eta Boliviaren artekoa izan zen, akaso hori, ba, UEFA rankinagatik zeo ze favorito gozen Irak, Monterreien jokatutako partidoan, eta Mhm. 2-1 irabazi zuten Irakekoek, 10. minutuen aurreratu ziren, Alhamadiren golarekin, Paniaguak finaurreko eta bezala gola egin zuen eta berdinketa lortu zuen, baina gero 53. minutuen Huseinek gola egin zuen eta ezin izan zion. Buelta ama partidari Boliviak eta Irak berriro ere izango da munduko txapelketa batean. Azken aldiz, gogoratzen dut, okerrez banago, 86an jokatu zutela, beraz urte desente. Pasa dira, Irakek mundial bat jokatu Mhm. zuenetik, beraz, ba, bueno, zoriona mendikan irakiarrei, baina egia da ere, ikusi beharko dela, pixkat, Iranekin gertatzen ari den bezala, ea zertan datzan, zertak gertatzen den guzti honekin, eta ea mundialean egon daitezken inongo arazorik gabe. Bai, aipatu duzun 86 urteko edizio hori haien lehen munduko txapelketa izan zen, eta geroztik ez ziren sailkatzeko gai izan, beraz, 2026 urteko munduko txapelketa Irakek jokatuko duen bigarrena izango da. Boliviaren kasuan ere, sailkatu izan balitz, bigarren munduko kopa izango zen Hego Amerikako selekzioarentzat, eta hemen ere Mhm. aipatu izan dugu soropilean, ba, azkar gorta handia aurten zendu zen, eta 2025ean, ez dakit, orain dela hilabete batzuk zendu zen, eta politia izango litzatekeela ez, beretzako omenaldi moduan, ba, bigarren aldiz munduko kopa batera iristea, lehen aldiz, eta momentuz iritsi diren
munduko kopa bakarra azkar gortarekin izan delako, baina Mhm. bueno, final honetan Irak nagusitu zen, Bolivia berriz ere kanpoan geratu da, eta egia da Hego Amerikako sailkapen fase hori bereziki gogorra dela, Bai, Uruguai, Argentina, Brasil, Kolombia oso talde indartsuak dira eta bertan sailkapen bat lortzea oso zaila da. Esango nuke egin dutena baino gehiago egitea oso zaila dela eta honena errepeskako txartel hori lortzea dela nolabait haien helburua ia beti, baina bueno, oso gertu geratu dira eta aurten ere ezingo dute munduko kopa batean izan. Nik ja oso azkar bukatzeko ez dut Iraken ibilitako euskaldunek aurkitu. Eh, Ez dut uste oso harrigarria izango denik hau, baina Euskal Arbasoren bat duen jokalari argentinar bat bai topatu dudala, zehazki Victor Ormazabal, aha. Argentinan jaioa, mila bederatzireun da laurogeita bost urtean, 51 urte ditu orain, Boca Juniors taldean hasi zen, eta bertan bi hiru urte egin zituen, ondoren Israelen izan zen, eta Espainian Pontevedraan, Kadizen eta Zeutan aritu zen. Ondoren Argentinara itzuli zen, Iraken Erbil SC taldean jokatu zuen, eta bere kirol ibilbidea amaitzeko Vietnamera joan zen. Mhm. Aipatzearren, berri bat aurkitu dut, eta dioenez, Victor Ormazabalek futbola utzi ondoren, Argentinara itzultzea erabaki zuen, Buenos Airesen bizi da, eta gaur egun okina da, okindegi batean Ara, dabil lanean, zehazki Reina de San Isidro auzoko, ez, San Isidro okindegian, barkatu, eta mhm. dioenez, bueno, bertan lan egiten du, futbola utzi ondoren bertan hasi zen lanean, eta oso gustora dabil, eta normalean bezeroek ez dakiten orden. Noizbehinka gerturatzen dela Boca Juniors taldeko bueno, zale oso sutsu bat eta memoria oso duen pertsona bat, esan ez, ostras, Victor, azte postazu hemen aurkitzea, baina gehienek ez dutela ezagutzen, baina esan bezala. Hau da, Irak eta Euskal Herriaren artean topatu dudan loturarik handiena. Bueno, ez zait gutxi iruditzen, benetan. Sakon sartu behar izan zara hor historia, baina bera. Nola esan duzu? San Isidro esan duzu. Bai, San Isidron, zehazki Buenos Airesen, beraz, bueno, ez dakit okindegia oraindik ere irekirik egongo den, baina baten batek Buenos Airesetik soropila entzuten badu, hortxe, hortxe izango du ziur aski Buenos Aires hiri eta probintziako ogirik onena. Primeran, Josu. Hori, nahi baduzu munduko txapelketarekin bukatzeko, orain multzo guztiak errepasatu beharrean, nahi baduzu aipatuko ditugu errepeskati selekatutako selekzio hauek ze multzotan erori diren, Mhm. eta bueno, aurrerago gure sare sozialetan edo jarriko ditugu multzo guztiak eguneratuta, baina bueno, ahi ez hasteko lehenengo multzora Txekiar Errepublika erori da, Mexiko, Hego Afrika eta Hego Korearekin. Ze zoriontsu izango zelan Josu adibidez ekainaren 12 goizeko lauetan Hego Korea bat, Hego Korea Txekiar Errepublika bat daukazunean hor telebistan ikusteko, ezta? Gero, bigarren multzoan, B multzoan, Suitza, Bosnia, Kanada eta Katar izango dira. Gero urrengo taldea D multzoan izan da, Turkia area erori da, Paraguai, Estatu Batuak eta Australiarekin. F taldean, Suediak, Herbereak, Tunisia eta Japoniaren kontra jokatuko du. Mhm. Urrengoa I taldea Irakena izango da, Senegal, Norvegia eta Frantziarekin. Talde nahiko zaila, Iraki errantzat. Bai. Eta gero K multzoan, K ja oso urrutira goaz, letra hauekin, mundial Bai, berri hauetan, baina bai, bueno, zetara iritsiko gara. bai, baita ere multzo polita, Portugal, Kolombia, Kongoko Errepublika Demokratikoa eta Uzbekistanena izango da, Bai. eta uste dut ez zaitela selekziorik aztu, errepesketatik selkatuena, beraz hoiek izango dira, hoiek izan be egokitu zaizkien multzoak. Eta besterik gabe hori izango da munduko txapelketa, gogoratzen dugu lehenengo partidua ekainaren 11 gaueko 9etan jokatuko dela, Mexiko eta Hego Afrikaren artekoa, kuriosidade bezala, 2010ko mundiala Hego Afrikan, lehenen partidua Hego Afrika eta Mexikoen artean izan zen ere bai. Xabalalaren gola Bai, Xabalala eta Rafa ezkerka da. Marquez. Bai, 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 Eta Rafa gogoan bai, dut.
orain ez dakagu bietako inor, baina bueno. Eta gero, ba, bueno, jarraian goizeko lauetan Korea eta Txek Errepublika, hurrengo gunean Kanada eta Bosnia, eta horrela milaka eta milaka partida edukiko ditugu. Hortxe izango Beraz, da, Jose Mari? Goizeko bai, lauetan egin zekegu zuzeneko saio bat, ez? Korea akaso, ikusteko. akaso, bai, goizeko lauetako partidok errepasatzen egia esan bikaina dira, bueno, lauetan edo hiruretan, lehenengo lauetan da, Hego Korea eta Txekia, baina gero, hurrengo gunean hiruretan, ba, etxekoen debuta, Estatu Batuek Paraguairen kontra jokatuko du, Haiti eta Eskoziaren partida berentako interesgarria goizeko hiruretan ukiko dugu, gero goizeko seitan, bueno, lanerako esnatzen bazera, Australia eta Turkiaren daukazu, eta horrelako hainbat eta hainbat partida, Josu, beraz, Bai, eguna futbola, ondo hasteko hor izango bai, gara. hor txekiko ditugu, eta bueno, hori, aipatzeagatik lehenengo partida Mexiko eta Hego Afrikaren artekoa, Azteca estadioan jokatuko da, ze Mhm. denok ezagutzen dugu Mexikoko sekulako zelaia, eta bueno, hori izan da munduko txapelketaren inguruan hitz egiteko daukaguna, nik uste dut. Ez dakit ze gehiago dakazun esateko, baina bueno, errepeskak utzi digute mamia. Bai. Ondo iruditzen zain niri pixkat ere Europako errepeska eta munduko bestea, ba, bueno, pixka bat aparte egitea, zen munduko Europarrak dira munduko txapelketan, ba, jokatzeko aukera egin dituztenak, edo plaza egin dituztenak bertan, beraz ondo iruditzen zait hori, baina, bueno, gero hortxe utzi dugu Suedian historia, edo gero mundialean hainbeste selekzio gotearen are, ba, bueno, hor bakoitzak bere iritzia edukiko du, baina hau da edukiko dugun aurtengo mundialean, eta ikusi beharko da ze gertatzen den. Eta, bueno, adi egongo gara ere, Iran eta horrelako selekzioak ere azkenean ze pasako den beraiekin, eta ea zer gertatzen den. Mhm. Bai, nik azken gauzatxo bat gehitzearren, enuen gogoan, enintzen gogoratzen egia esan, Katar munduko kopan zegoenik, eta noski Katarreko entrenatzailea Julen Lopetegi jauna dugu. Beraz, Bai, bueno, eta, ez jokalaria bakarrik, entrenatzaileen kasuan ere, ziur aski historia politiak utziko dizkigu munduko kopak, bi hilabete besterik ez dira falta, denbora ere oso azkar pasatzen da, baina esan duzun moduan, munduko kopa laster iritsiko da, eta hori ere errepasatuko dugu hemen, baina kluben futbolaren inguruan ere, pixka bat, aipatu ez ditzakegu gauza batzuk, ez? Esaterako dagoeneko apirilaren lehen aste honetan izan ditugu igoera txiki batzuk, bai, txiki batzuk, bi igoera nagusi izan ditugu Euskal Herri mailan. Oso goiz igo dira mailaz, hori ere aipatu behar da, beraz, apirilaren lehen astean mailaz igotzeko oso denboraldi ona egin behar duzu, eta oso nagusi izan behar zara, baina, esango nuke, bi kasu hauetan, bai Portugaletaren kasuan hirugarren federazioan, eta baita Real Unionen kasuan ere bigarren federazioan oso nagusi izan direla, bereziki Portugalete, denboraldi hasieratik lehen postu hori hartu eta ez du aukera handirik eman gainontzeko talde, no, ez die aukera handirik eman gainontzeko taldei. Real Unionen kasuan aldiz, bueno, egia da denboraldia ondo hasi zuela, baina ez derako Tudela-norekin eta Alabes berekin ere hor leian aritu da, baina azkeneko hilabetetan ikaragarrizko emaitzak lortu ditu, eta mm, esango nuke, ba, bueno, gutxienez merezi duen tokira itzuli dela, ez? Bigarren federazioa txiki geratzen zaio nire ustez Iruneko taldeari. Gainera, bai, aurten lehen aldiz, esango nuke, ez dakit historia osoan zehar, baina azkeneko hamarkadetan ez zegoen Gipuzkoako talderik lehen federazio mailan, eta bigarren B maila zen horretan, esan ze mhm, gora egin zuelako, igo gintzarako, eta Real Unionek aldiz maila galdu zuelako, eta orain berriz ere, ba, Gipuzkoar talde bat ere izango dugu lehen federazio mailan, eta Portugaletaren kasuan ere, azken urteetan, behin eta berriz goiko postuetan geratu izan ohi da, iaz ere hor Beasainekin borrokan aritu zen, Beasain zuzenean igo zen bigarren federaziora, eta hemen beti esan dugu, Jose Mari, lehengo eratzen ez bazara, playoff postuetan sartzen bazara, ondoren playoffetan, kanporaketetan irabaztea ez da bat ere erraxa izaten, ez da bat ere xamurra izaten, eta horrek gauzak ikaragarri izailtzen ditu, kontuan izanik gainera, denboraldia maieran, jokalari asko fisikoki ez daudela haien momenturik onenean, lesio asko izan ditzakezula, eta beraz, talde hauentzat ez, helburu moduan igoera duten taldentzat, ezinbestekoa izan ohi da, lehen postu hori ziurtatzea. Beraz, hemendik, ba, bai Portugalitari eta baita Real Unioni, ba, zorionak egindako denboraldiengatik.
Bai, hala da, egia esan maila horietan playoff hau da, sekulako oiana izaten dira. Bai. Eta bai, esan duzu zuk Reunioni bigarren federazio txiki ditzen zaiola, ados, eta Portugaletik nik uste hirugarrena, ere bai, aurten Bai. denboraldi hasieran oso favoritotzat ematen zuten leku guztietan, eta hala izan da. Apirilan, bigarren sailkatuari 18 puntu ateratzen dizkio, Turin, por cierto, errantiriako Turin dela bigarren sailkatua, sekulako sorpresa, nik Bai, ustez. oso ondo dabil. Eta baina bai, Portugaltek bai, 71 puntu, 29 partidotan, partida bakarra falta da, 71 gol alde, 19 kontra, ba, bueno, sekulako nagusitasuna erakutsi du hirugarren federazioan, eta ba, Real Unionek beste lehen urtean nik uste jetxi behar zuenean, jetxi zen, sorpresa pixka batekin, baina bueno, aurten ere bai, Alabes beri ere bigarren sailkatu dela, 13 puntu ateratzen dizkio, eta ba, merezitasun osoz, bai, Portugaletekoak bigarren federazioa eta irundarrak lehenengo federazioa, ba, bi zorionak, eta bueno, gertu jarraitu beharko ditugu liga maierak eta playoffetan gertatzen den guzti hori. Bai, Portugaleteren kasuan gainera, errege kopan Valladolid kanporatzeko gai izan zen, pat eta huts irabazi zuen, eta normalean kopan ere goiko mailetan dabiltzen taldeak kanporatzen dituzten taldeen kasuan, askotan izan ohi da, bueno, merezi ez duten maila batean daudelako, edota benetan dauden maila horretan dagoen maila baino altuagoa izan ohi dutelako, ez dakit bereziki ondo azaldu nahi zen, baina hau da, Bai. Portugaletek oso ondo erakutsi zuen erre kopan ere gorago egoteko taldea bazuela, eta esan duzu moduan jaun eta jabe izan da, 71 puntu, hogeita bederatzi jardunalditan asko dira. Mhm. Eta, bueno, datorren urtean ba, bigarren federazioan izango ditugu, eta hemen bai, koska nahiko handia da, hirugarren federaziotik bigarren federazioko koska hori nahiko handia da, baina ea nola moldatzen den datorren urtean Portugalete bigarren federazioan. Gaurko saioa pixka bat izten joango gara, ondo baritzozu, Jose Mari, Mhm. Bai. eta pixka bat lehenago ere aritu gara gu bion artean hitz egiten. Bada euskal talde bat, Soropilan behin eta berriz aipatu izan duguna, eta denboraldi hasieran eta lehen eren horretan, ba, bueno, arriskuan ikusten genuena, emaitza txarrak lortzen ari zen, bereziki etxetik urrun ezinean ikusten genuen, garaipenik lortu gabe, Mhm. etxean egia da denboraldi hasieratik nahiko sendo ibili dela, baina Bai. bapatean, bueno, azken boladan, azken jardunaldietan, azken hilabetetan, emaitza oso onak lortu ditu, zehazki azken 7 partiduetatik 6 irabazi ditu, eta beko postuetan zegoen moduan, orain goiko postuetara begira ipini da, eta igoera playoffak 3 puntura ditu talde honek. Zehazki batzuek jakingo duzue ze talderen inguruan hitz egiten ari garen, baina Mhm. Eibar da, bigarren mailan, bueno, buelta eman dio egoerari, etxetik urrun ere pixkanaka 3 puntuak lortzen hasi da, eta sailkapena ikusten badugu, esan bezala, oraintxe bertan igoera playoffetatik 3 puntura dago, baina esaterako azken 15 partiduak kontuan izanez gero, Eibar litzateke liderra, 33 punturekin, eta Mhm. azken esaterako 5 partidetan ere, 13 puntu lortu ditu, beste edozein taldek, baino gehiago, ikaragarrizko boladan talde armagina. Bai, egia esan, sekulako bolada hona harrapatu dute, Beñat San Jose entrenatzaileari hainbeste jardunaldi eta gero kolokan egon da gero, ba, konfiantza eman zaio, buelta eman diote egoerari, eta egia esan aipatzen genuen, denboraldia Ibarrek hasi zuen, etxean gogor, etxetik Mhm. kanpo oso kamuts, eta bueno, esaketa egon pixka de regulartasuna bilatzen bazuen goian egongo zela, eta bueno, kontrako egin zuten, etxeako partiduak ere, azken pixka bat bolada batean galtzen hasi ziren, etxetik kanpo berdin jarraitzen zuen, eta oso egoera larrian egon zen, eta baina gero 2025 irabazten bukatu zuen, etxean Valladolid 3-0 batekin, eta gero 2026an 15 partida jokatu ditu, bi soilik galdu ditu, hiru berdindu ditu eta beste guztiak irabazi. Eta garaipen handiak lortu ditu, ba, Las Palmas irabazi zion, Racing ere irabazi zion, Sportingi, Almeriari, ba, goian dauden taldea irabazi zien, eta bueno, galdi duen partidak, ba, Deporren kontra Riazorren, galdu daiteken partida bat dela,
Eta bueno, eta gero beste Burgosen ere galdu zuen partida bat, baina bueno, sekulako emaitzak ateratzen ari da Eibar, aurreko asteburuan Zeutari 3 sartu zizkion eta astean zer Euskal Derbia noetan irabazi egin zuten. Eta horrela da Eibar, ba, egia esan ez dakit zein den gakoa, bueno, ba, lana imaginatzen dut, lana, gogoa, eta nik uste, bueno, Eibarren plantilladetik behintzat ere ez zen goi partean egoteko plantilla dela, eta hala erakusten ari da. Mhm. Bai, nire ere nahiko harrigarria iruditzen zaite, askotan futbola azaltzea ez da erraza izaten. Beñat San Jose kaleratzetik oso oso gertu geratu zen Eibar, Bai, beko postuak, jetxira postuak oso gertu zituelako, konfiantza eman zioten, eta askotan futbola, bueno, lehen aipatu dugu, fedea zer den, ba, fede kontuare izaten da, Beñat San Joseren lana bazekiten zuzendaritzak zein zen, konfiantza eman zioten, eta orain bai, ikaragarrizko bola da talde armagina, eta esango nuke, defentsan ondo dabiltzan moduan, ba, aurrealdean ere azken partietan gehiago asmatu dutela, eta besteak beste, iazko denboraldian Jon Bautista zen moduan, ba, urten Javier Marton, hau ere Sansen aritutako bai, jokalaria, zubietatik pasatako jokalaria nahiko fin dabil, dagoeneko 11 gol daramatza, eta, bueno, ea zer egiteko gai den Eibarreko taldea, datorren partida Valladoliden aurka izango da, baina, bueno, dagoeneko pixka bat debate hori plazaratu dezakegu, eh? Ea igotzeko postu horietan sartzeko moduko taldea duen, gutxienez playoff postuetan, zuzenean igotzea oso zaila izango delako, 7 puntura du Almeria, eta bolada honekin jarraituz gero nor daki, baina gutxienez igoera playoff horietan sartzea, denboraldia nola hasi zen kontuan izan da, gauza handia dela esango nuke, naiz eta azken urteetan bereziki gaizka garitan horekin, ba igoera playoff hauek ez diren ba bueno, onenak izan Ibarrentzat badakigu goi postuetan geratu izan dela eta zuzenean igotzeko aukerari izan duela azken 3 urteetan, baina beti playoffetan geratu izan da eta oroitzapenak onenak ez diren arren, ba, beti gora datozen talde horiek izaten dira hori da. arriskutsuenak, askotan ez bigarren eta hirugarren geratzen direna, baizik eta bosgarren edo eta seigarren. Beraz, ba, bueno, hemendik ere jarraipen bat egingo diogu taldeak egiten duen azken txapa honi. Bai, egia da hori playoffetara iristea lortzen badute, ba, azken denboraldietan baino beste modu batera iritsiko direla, azken partidak Mhm. irabazten, bola da honean, eta, bueno, ea olatu on hori harrapatzen, zeo ze on egin dezaketen. Egia da 8 partidu golitzen dira, hipertensio liga bukatzeko, Bai. bigarren maila. Eta egia da, Eibarrek, bueno, goiko taldeak ikusita, Malaga eta Castellonen kontra jokatuko duela bakarrik goiko taldeak ikusita. Bi horiek Mhm. dira goian dabiltzan, gainontzekoak, ba, bueno, Valladolid, Huesca, Albacete, Mirandés, Kultural edo eta Cordoba, ba, behan edo erdikaldean dauden taldea dira, playoffak jokatzeko ba, oso aukera gutxi egin, asko bigarren B mailara jaisteko borrokan, eta Mhm. bueno, ba, printzipioz puntu asko lortu ditzazke, eta bueno, zergatik ez playoff horietara iritsi, orain esan duzun bezala, ba, playoff horietatik 3 puntura daude, 8 dago Eibar, gainetik Burgos dauka 57rekin, baina Malaga, Castellón eta Las Palmas ere playoff postuetan dira 57rekin daude hirurak, beraz hor segulako borroka espero da. Ze gero Ibarren atzetik ja Sporting dago, baina Sporting Ibarrengatik 5 puntura dago, beraz hori. 8 ba 3 postura, bigarrenera segulako borroka dago eta Ibarrek ba ea etekin atera diezaioken, ba dituen daukan egutegi nahiko apropos horri. Mhm. Primeran, ba, bueno, ondo baderitzozu gaurko saioa pixkanaka orain bai izten joango gara. Nik bi gauzatxo esan nahiko nizkizuke. Oraitxe bertan jokatzen ari dira Abiron Bayone eta Larrox. Mhm. Badakigu Larrox Nazional bi mailako liderra dela eta gainera bueno, alde nabarmenarekin, 6 puntura du dagoeneko Bordeleko Girondins, hirugarren Bai. postuan da Abiron. Arratsaldeko 6etan hasi da partida, oraintxe bertan arratsaldeko 6:26 dira, eta 10. minutuan Marius Rosek gola egin du Abironentzat, beraz, momentuz
talde lapurtarra irabazten ari da, bat eta huts, eta bueno, nahiko graziasua iruditu zait, batez ere sare sozialetan Bordeleko zaleek ipinitako mezuen kontua. Esan bezala, orain bigarren postuan da Bordeleko Girondin, 6 puntura du La Roche, oso zaila du lehen postu horretan geratzea, eta noski, esperantzarik badute, esperantza hori gaurkoan Abironek irabaztearekin dator, eta asko ikusi ditut txioak euskaraz idazten eta ia euskaldunak direla esaten, ikaragarri gustatzen zaizkiela esaterako espeletako piperrak eta gora Euskal Herria, baina bueno, momentuz behintzat Bordeleko zaleentzat berri onak, talde Baionarra irabazten ari da, baina ikusiko dugu nola amaitzen den. Eta bestetik, zazpietan, hau ere eguraldi txarragatik atzeratutako partida jokatuko da, Getxon, Arenas Getxo eta Pontevedraren arteko partida, lehen federazioko partida, arratsaldeko zazpietan, baina, bueno, Arenasek emaitza nahiko onak izan ditu azken jardunaldietan, eta badiru hori, maila mantentzeko moduko puntuak izango dituela. Gainera gaur, irabazi ezkero, horrelakoa da lehen federazio maila ere, dena oso berdinduta dago, momentuz jeitsiera postuetik 6 puntutara dago, igoera playoffetatik 5 dago, beraz, gaur irabaziz gero, agian Getxon ere amestu dezakete, nor daki? Bai, bueno, egia esan ikusi beharko da, gertu jarraitu beharko da partidua, egia esan euriagatik eta haizeagatik eta partido esente gerdi gaitu zaizkigu aurten hortxe, baina bueno, vale, emaitzak 7 esan duzu, ezta? Getxoren partidua, Baionarena jokatzen, beraz bai, gertu jarraitu beharko ditugu partiduak, gure sare sozialetan beti ere berri emango dugu ziur. Eta hori, Josu, bueno, imaginatzen dut datorren astean grabatuko dugula saioa, baina gero ere asteburuan ikusiko gara Sevillako karriketan. Horixe da, bai, aipatu genuela zorte handirik izan zozketarekin, baina, bueno, azken orduetan ere hor zozketako azken zenbaki horietan geratu garanontzat ere sarrera gehiago atera dira, ez zirelako lehen zozketako guztiak saldu, eta orain bai bigarren zozketa honetan nere zenbakia bertan zegoen, beraz, Sevillan izango gara eta baita kartu jan ere. Bai, hala da, akaso, auskalo, gure egoerak eta eguraldiak uzten badiago ere, zehuzte grabatu dezakegu, nork daki, baina hori aurrerago ikusiko dugu, datorren astean etorriko gara lare, hitz egingo dugu kopa final hortaz zabalago, eta besterik gabe, aprobetxatu eguraldi ona, Josu, aprobetxatu gaur gabeko txapeldunen ligako partidok ere, imaginatzen dut ikusiko dituzula. Bai, hori ere ikusi beharko dugu, ez da nire futbolik gustokoena, nahiago nik beti Arenas Pontevedra, baina hori ere ikusi beharko. Arenas, Ondarra eta Lokatza gustatzen zaizu. Alaxe da. Ederki hori besterik gabe, nire aldetik nahiko, eta datorren astean zurekin berriro saio eder bat egiteko asmoz, hemen egongo naiz. Halaxe da, Iñaki ere itzuli beharko da laster, Lokatza pilatzen ari zaigulako hemen, baina bitartean, aste hona izan Jose Mari, eta urren arte. Hori da, Josu, txintxo izan, eta besarka da handi bat. Agur. Baloiaren atzetik, doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da, hamaika opari. Futbolari